Azken 29 eta 30 urte espetxean egon diren pertsonei buruz hitz egin behar dugunez, Josu Arkauz eta Unai Paroti aplikatutako legeari buruz hitz egin behar dugu lehenik. Atxilotutako garaian indarrean zegoen 1973ko kode penala aplikatu zitzaien. Kode penal honen arabera, izaera bera duten delituegatik bateratu egin daitezke zigorrak. Hots, naiz eta 300 urteko zigorra jaso epaiketa desberdinetan, azkenean hauek guztiak 30 urtetan gelditzen ziren. Eta garai hartako legea aplikatuz, 30 urte horiei kendu behar zaizkie espetxean egondako tarte horretan lortutako erredentzioak edo espetxe zigorraren murrizketa. Onura arrunta, espetxean egindako 2 eguneko bat ematen zizun espetxe sistemak. Eta berezia, beste hainbeste ikasketak, kirola, eskulanak eta abar egiteagatik. Hau guztia zigortuta egon gabe. Eta nola lortu hori zigor sistema guztia euren esku egon da? Beste aldetik, preso bat 3 egoeratan sailkatu daiteke eta modu sinplean bakoitzak ezaugarri hauek ditu. Lehenengo gradua, gogorrena eta ziegan denbora gehiena, 2. gradua, arinagoa eta espetxetik irteteko baimenak lortzeko beharrezkoa. Eta 3. gradua, bakarrik lo egiteko espetxera. Bestalde, ezin dugu ahaztu legearen espiritua, eta honen arabera helburu nagusia zigortutako pertsona gizarteratzea dela. Behin oinarri hauek ezarrita, galdera erraza aireratuko dugu. 2 preso hauei aplikatu zaie legea, erantzuna sinplea da. Lege arrunta ez diete aplikatu eta gainera, etengabe trikimailu desberdinak erabiliz, zigorra luzatzen saiatu dira eta lortu ere bai. Euskal Herrian nozitu dugun gatazkan espetxean, salbuespenezko legedia ezarri eta gogortuz joan dira. Kaleratzea ezinezko bihurtzeko asmoarekin. Lege aldaketak. Unairen kasuan, lehenik Parot legea deiturikoa aplikatzen saiatu ziren. Erredentzioa gehienezko 30 urte horietatik aplikatzen hasi beharrean, zigor osotik kentzen hastea, alegia. Horrekin lortzen zuten 30 urte osotasunean bete beharra. Giza eskubideen Estrasburgoko auzitegiak ezetza eman zion lege honi, eta oroituko zaretenez, preso ugari atera ziren espetxetik sententzia horrekin, baina zegokiena baino denbora gehiago eginda espetxean. Unairekin hori ez zuten ez lortu, beste trikimailu bat asmatu zuten eta 2. aldiz epaitu zuten etako kidea izateagatik. Ezin da zigortu 2 aldiz etako kide izateagatik. Beraiek argudiatzen dute hainbat urtetan etzela etako kidea izan eta gero berriz sartu zela erakunde horretan. Baina argudio hori ez dago nondik hartu. Espetxean sartu zutenetik 3 hileroz zein sailkapenean dagoen notifikatu zaio Unairi idatziz lehen aipatutako lehen, 2. eta 3. gradua. Eta ezetz asmatu zergatik sailkatzen duten beti lehenengo graduan, sailkapen gogorrenean, bada etako kide izateagatik, ez zituelako loturak apurtzen etarekin. Beraz, tarte horretan etako kidea bazen, ez da egon etenik eta ezin dute epaitu 2 aldiz gauza beragatik. Josuren kasuan, berezi egin dute Frantzian espetxean egindako denbora tartea eta Espainian egindakoa. Batean zein bestean, ziegak desberdinak izango balira bezala. Zer lortzen dute honekin? Modu sinplean esan da, Josuk Frantzian egindako denbora ez kontatzea eta Espainian 30 urte bete behar izatea. Espainian atxilotu izan balute, aspaldi legoke kalean. 2 errefuxiatuen egoera ere salatu nahi dugu lerro hauen bidez. Lehena, Jose Manuel Pagoaga, Peixoto. 50 urte baino gehiago dara errefuxiatuta. Larriki zauritu zuen batalion basko espainolak. 1979an eta Hego Euskal Herrira etorriz gero, aske geldituko bermerik ez du. 2. Eugenio Barrutia, Arbe. 1978an egin zuena alde arrasatetik. 1981an atxilo zuten Baionan. 1984an deportatu zuten Venezuelara. Geroztik, 35 urte daramatza Venezuelan deportatuta limbo juridiko batean. Hauek ere etxean nahi ditugu.
Legeak dio presoa euren senideengatik edo bizilekutik gertuen dauden espetxeetan egon beharko lukeela. Non daude Unai eta Josu, Puerto de Santa Marian eta Murtzian urrenez urren. Bataz besteko bat egingo dugu eta 1000 kilometrora daudela jarri dezagun. Astero joan eta etorri 2000 kilometro. Urteak 50 aste dituenez, 102.000 kilometro urtean. 3.000.000 eta 60.000 kilometro egin dituzte senideek hauetako preso bakoitza ikusteko. Ziega batean egoteko Kadizen egon edo Langraitzen egon ze alde dago presoarentzat. Honek zementu bera ikusiko du han eta hemen. Beraz, nork egin ditu 3.000.000 eta 60.000 kilometro urte horietan guztietan. Nor zigortzen dute neurri honekin? Senideak jakina. 30 urte lehen graduan. Horrek esan nahi du, egunean 2 eta ordu artean irtengo zarela patiora. Eta beste denbora guztia ziegan pasatu behar duzula. Ziegan gauzak oso mugatuta. Astean 2 gutun idaz ditzakezu eta irekita entregatu behar dituzu. Kontrol handia, miaketak egunero. Etengabeko zigaldaketak, garai batzuetan egunero. Jipoiak, irainak, tentsioa. Zer ez da gertatzen horrelako egoera batean. Garbi daukagu oso zaila dela espetxean gertatzen dena bere osotasunean azaltzea. Beraz, zertzelada bat besterik ez da hemen kontatu duguna. Guk ez dugu epaituko Josu eta Unai. Pentsatzen dugu euren zigorra aspaldi bete zutela eta kalean egon behar direla. Are gehiago gaur egun bizi dugun egoeran eta dagoeneko ez da existitzen. Baina presoen senideek milaka kilometro egiten jarraitzen dute. Mendeku hutsa da. Asteburu pariatzen duten biolentzia eta heriotza asko ekarri duena. Beraz, lehen urrats bezala, Euskal Herriko espetxeetan nahi ditugu eta ondoren kalean. Zergaitik, 2 kasu hauetan jarraitako zigorra aspaldi beteta dutelako. Eta demokrazia, konponbidea eta bakearen izenean, guztiak behar ditugulako kalean. Etxean nahi ditugu. Hau dena dela eta datozen asteetan hainbat ekintza antolatuko ditugu, astero azalduko ditugu prentsa oharren bidez, ekitaldi horiek, eta dena dela hemen aipatuko ditugu garrantzitsuenak. Martxoaren 13an hitzaldi bat antolatuko da, biziarteko zigorrik ez izenburupean. Haizea Ziluaga eta Txema Matanzas abokatuek hitz egingo dute kultur ateko areto nagusian. Martxoaren 18an argi izpiak txarrantzen artean. Liburua aurkeztuko dute egileek mugimendu feministarekin elkarlanean antolatu dugu aurkezpen hau. Martxoaren 27an, azken ostiral berezia, 30 urte kantuz ekitaldia antolatuko da. Hamarkada bakoitzeko kantua adierazgarri bat abestuko dute herriko abeslari ezberdinek. Apirilak 2an, arratsaldeko 7etan, manifestazio seberotik hasita, 30 urte asko da, aski da, biziarteko zigorrik ez lelopean. Eskerrik asko, prentsaurrekora etortzeagatik eta zuen komunikabideetan hilabete honetan egingo ditugun ekintzen berri emango duzuelakoan agurtzen zaituztegu. Eskerrik asko denoi eta gora Euskadi askatuta. Gora!